Grabatzen ari garen unean arratsaldeko 6etatik 36 minutu igaro diren honetan, Agirrek eta Eskuzak Zubizarreta eta Gaskueren aurka laudion jokatu duten binakako beserieko Masterseko lehen jardunaldiko hirugarren norgehiagokaren analisi egingo dugu. Favorito ziren Agirre eta Eskuza eta ez dute hutsik egin 22 eta 14 irabazi ostean gogoratuko dugu, biek ala biek lehen partida zutela gaurkoa. Gaskuek bikuñaren ordez jokatu du, nonbait Donostiarra buruko minez ibili da egun hauetan eta ondorioz ez du gaur laudion jokatzerik izan, eta horrek behar bada are favoritoago ere egin ditu Agirre eta Eskuza. Lehen nabiziko tantoetan Andoni Gaskue justu xamar ikusi du. Lehenengo pilota oso zaila zen mugitzeko, atzelarientzat batez ere pisu handia hartzen zuen une oro, pilota kentzeko ere oso zaila izan da, eta horren ondorioz horrekin hobeto moldatu dira Agirre eta Eskuza, eta ondorioz aurre hartu dute markagailuan. Eskuza gainera hasieratik oso ongi ikusi du, frontisa bikain aprobetxatzen, pilota urrun jartzen, Gaskue behartzen, eta horrez gain defentsan ere, horretan asko betu du laudioko pilotariak, ikusten da pixkanaka gora egiten ari dela bere mailan, eta benetan hori pozgarria da inolako zalantzarik gabe. Hala ere, 8 eta 2 aurreratu dira, baina berehala eman diote buelta markagailuari. Hor Zubizarretak bere une gozoa izan du, Eskuzak maila apur bat jaitsi duela esan daiteke, eta hor une kritikoak ere bizi izan dituzte. Agirrek ez dut esango partida ona egin du, bestela ez zuketen 22 eta 14 irabaziko, baina ez du aparteko distirarik ere erakutsi, oso zuzen jokatu du, oinetara botatzen zizkioten pilota gehi eta bikain erantzun die Arrotxapeako aurrelariak, eta hori egin batean nahikoa izan du Asier Agirrek. Ondorioz 12 eta 11 iritsi dira, lehen etenaldira espero baino larriago zen, hor esan dugu, Arkaitz Eskuza ere larri xamar ibili dela, eta urdinak hurbiltzen baziren ere beti tanto bakar batera, baina ez zuten aurretik jartzeko aukerarik, eta bigarren zatian jada erabat Gaskue okertu eginda, Zubizarretari abaguneak asko murriztu zaizkio, eta batez ere Gaskue okertu da ikeragarri. Ondorioz 18 eta 12 aurreratu dira, Eskuzak oso ongi jokatzen jarraitu du, oso zuzen, Agirrek ere aurreko kuadro horietan eta bikain mugitu du pilota, Iraitz esan bezala abagunerik gabe, arriskatu behar zuenean ere ez du asmatu, pilota dezente galdu ditu, eta hor erabate hautsi da partida, eta azkenerako 22 eta 14 esan oso aurkezpen ona egin dute Agirrek eta Eskuzak, txapelketa honetan hautagaien artean sartzeko bikoteetako bat da, inolako zalantzari gabe, baina oraindik ere txapelketa luzea da, eta ikusiko dugu ea zer gertatzen den. Lehen puntua beraz Agirre eta Eskuzarentzat, Agirrek eta Eskuzak 22, Zubizarretak eta Gaskuek bikuñaren ordez jokatu du 14 laudion.